y onda ti segurará de castelú. Aspaldiko partez eta kutxa honen aitzakian edukiko dugu tarte bat, ba adibidez dantza itzeko. Urrats berri biziz lotu gira. Herririk herri lasa dezagu. Jaso daixela gure satitxo bat aldala eoliko barikue. Garenon atal bat, guk beste batzungandik jasoudunan onduen. Eta satitxo hortan, lur satitxiki hortan, ze azken finien zer gara bagu lurre ez baldin baga, lur satitxiki hortan erne daitxezela, amets, desio eta gainerako. Argentinako erroa gure herrira iritsi da. Vietnamatik seguraraino bizigira kutxabira.